Monomion arteko biderketak eta zatiketak kasu guztietan ebaz daitezke, bai antzekoak izan ala ez. Adibide batzuen bitartez, azalduko dizuet jarraitu beharreko prozedura. 3 isa I karratu bider bi I egiteko, lehenik koefizienteak biderkatuko ditugu. 3 bider bi, 6. Eta ondoren, letrasko atalak. Isa, hemen isarik ez dagoenez, dagoen bezala. I karratu bider iber bat, berretzailea gehituz, iber 3. Guazen bigarren adibide batekin. Minus bi a b bider bost a karratu b. Lehenik, koefizienten arteko biderketa. Minus bi bider bost, minus 10. Eta orain, letrasko atalaren biderketa. A bider a karratu, koefizientea gehituz, a berriru. B bider b, b karratu. Jar dezagun azken biderkaketa bat. 4 a bider bi a ber minus 3. Pizka komplikatzeko, hemen berretzaile negatibo bat jarri dizuet. Koefizienteen arteko biderketa, 4 bider bi, 8. Letrasko atalaren biderketa, a bider a ber minus 3. Esan dugun bezala, berretzaileen arteko batuketa egin behar da. Honen berretzailea bat da, beraz, bat gehi minus 3 da, bat ken 3 minus bi. A ber minus bi. Jarditzagun orain zatiketa batzuk. Bi a karratu b, zati 4 a b. Zatiketak egiterakoan ere, koefizienten arteko zatiketa egin beharko dugu. Kasu honetan, bi zati 4 egin ezkero, erdia ateratzen da. Nahi baduzue, pausoz pauso egin dezakegu. Bi zati 4, ni zatiki eran jartzen du, gero simplifikatu alizateko. Guazen orain, letrasko atalarekin. Letrasko atala egiteko, lehen berretzailea gehitzen genituen, biderketa bat zelako. Baina orain zatiketa dugunez, berretzaileen kenketa egingo dugu. Bi ken bat, bat, aber bat. Aber bat, a. B ber bat, zati b ber bat, bat ke bat, 0, b ber 0, bat. Orduan, desagertu egiten da. Simplifikatu ondoren, bi laurden, erdia gelditzen da. Erdia a. Hori izango litzateke, emaitza. Jar dezagun orain azkenengo adibide bat. Bost isa ber 3 i zati 8 isa i ber 3. Lehenik koefizienteen arteko zatiketa. Ba espada, zatiki moduan jarriko dut, simplifikatzeko. Eta ondoren, letrasko atala. Letrasko atalean, letraz joango gara. Isa ber 3, zati isa, berretzailean kenketa egin ezkero, 3. Ken bat, bi, isa ber bi. I ber bat, zati i ber 3, bat ken 3 minus bi. Beraz, i ber minus bi. Zatiki hau ezin dene simplifikatu, bere horretan uzten dugu. Orain zuen kontura, eragiketa hauek, bi biderketa eta bi zatiketa. Posible baldin bada, zatikiak simplifikaitza zuen.